Forma anitzeko aplikazioak garatzeko goi mailako teknikaria zikloa 2000 prestakuntza ordutako goi mailako zikloa da. Ziklo hau, lana edo egoera pertsonalak direla eta bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin eta plataforma anitzeko aplikazioen arloan lanbide prestakuntza bat behar dutenei zuzenduta dago. Ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmoari egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, moduluka eskaintzen da. Ziklo hau bukatzean, plataforma anitzeko aplikazioak garatzeko, implantatzeko eta mantentzeko gai izango zara. Teknologia espezifikoak erabiliz, datu eskurapena modu seguruan bermatuz, eta estandarrek eskatzen dituzten erabilgarritasun eta kalitate irizpideak betez. Tituluari loturiko gaitasun guztien lorpena bermatzeko asmoz, moduluko tutoreak ikaskuntza plataforman ikasketa eta ebaluazio jarduerak argitaratuko ditu eta hauek epe zehatz batean burutu beharko dira. Modu honetan, ikasleak plataforma anitzeko aplikazioak egiten ikasiko du. Kodigoa garatuz, proba planak sortuz, beharrezko zuzenketak eginez eta aplikazioaren diseinuan parte hartuz. Ziklo honek enpresa kudeaketaren, entretenimenduaren eta informatika mugikorraren esparruko plataforma anitzeko aplikazioen garapenean lana egitea ahalbidetuko dizu. Ikaskuntza prozesua ikaslearengan oinarrituta dago, eta bera izango da bere lan erritmoa markatuko duena. Beti ere adierazitako epeak betez. Horretarako, irakasleak eta ikaskideak eskura izango ditu, informazioa partekatu, zalantzak argitu, edota gai desberdinei buruz eztabaidatzeko foro eta talde zereginen bidez. Ikastetxearen prestakuntza eredua, metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipen eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. ULIk aukera ematen dizu zure formakuntzarekin jarraitzeko lana utzi gabe.